bat askotan galdetu diaten, eman genuen urriaren 21ean etaren erakiarekin USB eman genuen, eta beste izango zake osatu dela konponbiderako mai bat, behin betirako konponbiderak erreko duen mai bat osatu dela nazioarteko eragile batekin, ba, George Mitchell izan zen zean, senatari estatu bat horre izan zen Estorbonen, ba, gurean ez dakit zein, eta abiatu dela ja, ez dakit nungo jaieten edo beren zein, no? Butroiko gazteluan, abiatu dela ja elkarrezketa prozeso bat, eta ondo joala, eta oza, ez litzake izango titular bat. Izan litzake titular sekuentzia bat, titular bilduma bat, abiatzen dena, abiatu da, abiatzen dena, hasi da, osatu da maia. Bai horretan Euskal Herriko alderdi guztiak daude, denak. Eta sekuentzia horretan segitzen du, talako titular baten esatu akordio bat iritsi dira, eta akordio horren arabera, akordio horrek onartzen dula badaola Euskal Herria, badaola Europan, Google parte honetan badaola Euskal Herria itzen den zati bat, lur zati bat, eta horko horretarrek eskubia izango dutela etorkizuna erabiltzeko modu baketsuan eta modu gehiengoz eta modu demokratikoz. Zen batean akordio hori izango dago. Prozesu hauek luze izaten dira, luzakotzen dute, orain gaude zonifikazio fase baten, ez? Bakoitza bere leku hartzen nahi da, eta bere baldintza jartzen nahi da, eta uste dute, nola esan dudan titular dinamiko bat izango dela, izango da titular moderno bat etengabe, zer eski PDA baten ikusi beharko dena, edo orduan ingo den trezen ikusi beharko dena, etengabe aldatzen joango den, pixkate, kapizetatan bezala daun giza evoluzio hortan, bai da titularre garapen bat, bilakaera bat da, eta ne uste bukarakoa 6 urte baino lehenago lortu beharko nuke bestela asko inkistatuko litzake gure fase bukarako fase bat konponbiderena. Zaila izango da, zaila delako mai batean aitortzea parte espainolak eta frantsesak gure herri honek eskubidea daukala izateko, badaola herri bat, lehendizi herri bat rekonozitu badaola. Munduzik eskoziarrak eta katalanak onartzitu bezala, euskaldunak rekonozitzen dira munduan, eta eskubidea daukatela jende trukzioen erabiltzeko, beti ere bitarteko bolin badira demokratikoak eta baketsuak eta gehiengoan oinarrituta. Ne uste dut, akordioaren letra final hori munduzi bat hilatzen den. Uste da, inberdela tunel hori ibili ez, eta du, uste dut, dinamismo hortan, etengabe aldatzen joango diren, garatzen joango, onerako espera eta garatzen joango titular bilduma horretan, ba, la urte barru, lehenago igual oso primista, no? Igual iru urte barru da aurreko titularra eta azkeneko titularra, ba oso urte barru. Baina gure esku dago, garrantzitsuna ne ustez hori da. Gure esku dagoela, gure sasoiaren esku dagoela, gure komentzimenduen esku dagoela.